Jatorria, zeitz gozoa, guztiok jatorri bat daukagu. Bizkaia geure zubiezekiarena da. Eta nor da hau? Egia da, Txurruka jauna, mutrikuarra zen. Berak ere kirola gustoko zuen. Noski, Euskal Kirol Unibertsala. Gora eskupilota! Ahaztuta neukan. Hau mutiko askarra zen. Palazio jauna, Frantziatik etorria. Baina, zer da hau? Ardoa? Coca-Cola? Ez, geuredaria, kalimotxoa, getxotik mundura. Ba, ez da guain txarto.